Mundu berri bat datorkigu. Mundu berri bat datorkigu oso bizkor gainera. Bai oreka geoestrategikoen ondorioz, krisiaren aurrean gertatutako erantzurengatik, herrialde emergenteak eta mendebaldearen aldetik batez ere, batzuk eta besteen arteko oreka berrien ondorioz, maila politikoan, maila soziologikoan eta maila ekonomikoan oso mundu berri bat datorkigu. Egoera horreri aurre egiteko orduan, prestu egon behar gara, guretako bakoitza, persona moduan, gizarte moduan, eta Euskal Herria mailan herri moduan, eta egitura politiko moduan, prestu egon behar gara lehen bailen. Horrek eskatzen dau, lehen bailen bebai, gutako bakoitzak eta gure gizartea, eta gure egitura politikoak kontziente izatea gertatzen ari denaz. Orain arteko diseinatutako estrategia guztiak egon dira diseinatuta zegoen mundu baten arabera. Orain arte egon diren oreka geoestrategikoen arabera, orain arte indarrean egon diren baloren arabera. Hori dana hankaz gora jartzen ari da. Eta lehen bailen prestatzen bagara, lehen bailen konturatzen bagara zer gertatzen ari danaz, dana ontsatu be.